Bueno, kaixo egunon. Xabier, kalkulatu deun denbora ja pixka pasatu 20 minututan. Horda, saiatuko naiz ni ja maiketarako bukatzen degun eta kafetxo garaia onde mateko. Bueno, ba, gauz asko nik hemen markatuta ditu da naia Xabierrek aipatu ditu, orduan hori saltatuko ditu lehenago gero zuek eukitzeko aurkezpena osoa hemen. Baina, bueno, gaia da kompetentzia digitalak ikasleen eguneroko ekintzetan, eta horretan hori adierazten saiatuko naiz, hemen irudietan ikusten dezute ikasgelan ikasleak. Atalauek adierazi ditugu, baina pixkat borobiltzeko diskurtzoa hemen ere txertatuta ditut, ba, marko pedagogikoa, egun hauetan aipatu duen bezala ikaslea da protagonista, irakasle kompetenteak behar ditugu, baina ikasleak kompetente izan daitezen, Odan askotan irakasle kompetente digitalak, hain kompetenteak ez badira ere ikasleak lanean jarriz hori lortu daiteke. Orduan horretara, nik uste eta ausardia dela pixkat egin behar dana gehiago. Kurrikuluma, ba, azkenean behar dugu ere kurrikuluma kompetentzietan oinarrituta, ez zibarrek markatzen duen bezala, egoeretan, ikaslari egoerak eman, eta pixkat autu metodologikoa ere importantea da. Ben jarri dizuet, Linda Castañedak oen dala gutxi irakurri detelako, eta pixkat egun hauetan ere aipatu da, berak azaltzezuna, ba, pixkat edukietan edo oinarritu beharrean, ikaslei sorkuntza edo poner en marcha experiencias de aprendizaje a los alumnos, horretarako alditugun baliabide guztiak erabili, eta gure misio edo gure egitekoa ikasleen kompetentziak garatzea da, eta horretan jardun behar dugu. Hauek ere aipatu dira, ikaslearen gan zentratutako ikasmateak edo egoera behar ditugu, ikertzera bultatzen dituenak informazioa bilatzera, testu inguru batean egoera esanguratsuak, bueno, hau edanak behin da berriro, ja buruz jakingo dituzu, Gure ikuspegitik, ikastolen ikuspegitik, euskal kurrikulumean ditugu, eta pixkat gauza berdintzua da, guk oinarzo kompetentzia metadisiplinarra deitze diogu, heziberrik zehar disiplinarrak edo deitze dionak, kompetentzia disiplinarra ditugu, eta azkenean zuek irakasle moduan arloetan lan egingo dezue. Ordan, era bakarra da kompetentzia digital hori modu transversalean edo meta disiplinar ikuspegi horretatik, izaera meta disiplinar horretatik lantzea. Ordan, azkenean zein da erronka gu daukau dikom eredua, guk ere pixkat, eta nik eredu aman komun horrek laguntzen digu, toki guztietatik pixkat hartu dugun eredua dikomerako, hoi kompetentzia digitalerako dikom eredu hori da. Guk ere gure irtera profilak heziberri markatu ditun, batera jardun genduen pixkat horren garapenean, orduan guretzat markatu ditugun irtera profilak ere berdinak dira, helburu horren lorpenean gaude. Eta arloetatik irakasle bakoitza izango da kompetentzia digital horren ezitzaile ere. Eta bere arduran, momentu honetan matematikako irakaslea da matematikako irakaslea eta zehar edo kompetentzia metadisiplinarren irakaslea ere, eta horren tartean kompetentzia digitalarena, eta hor tokatzen zaigunarena. Hemen saiatu naiz arlo batzutan, ordan hasi behar dugu naturzientzietako lehenengo, guk egin dugun lehenengo hausnarketa da, arlo bakoitzak edo disiplinarteko egitako bakoitzak zer ekarpen egiten dio kompetentzia digitalak arloari ze. Arlo bakoitza pixkat espezifizitate batzuk baditu. Badaude kompetentzia digitalean beti egin beharko ditugun gauzak informazioan bilak eta metak eta horiek beti egingo dira eta arlo guztitan eta egoera guztitan gertatuko dira. Baina badaude gauza batzuk arlo batzutan gehiago egiten diranak bestetan baino eta espezifizitate horiek ere garatu behar dira. Ze azkenean, irakasle guztien artean, aurrekoan jarri deten honetan, denen artean garatu beharko da kompetentzia digital hori. Oan, ezin dugu ibili irakasle guztiak gauza berak errepikatzen, denen artean osatu beharko dugu ikaslearen irtera profil hori. Oan, adibidez, naturzientzietan zer egingo dugu? Ikerketa zientifikoa da gai nagusi bat naturzientzietan. Ordan, ikerketa zientifiko horretarako informazioa bilatu eta bar, baino iturrien balorazio edo fidagarritasuna iturri egokiak diran horrei garrantzi berezi emate zaio eta eman behar zaio ingurule horretan. Simuladoreak dira beste gai importante bat zientzietan. Laborategira joan gaitezkenean, joango gera, tan esperimentu praktikoak eta kalera atera berko dugu, eta gauza idanak ere egin behar dira, lehen Xabierrek esan du, honek ez du esan idana digitalean egin behar deunik, ez ez. Baina, simuladoreak albideratzen digute, egoera errealan egin ezin ditugun gauza hoiedanak egiten, eta pertsona pentsatzen jartzen, gero ikusiko ditugu matematikako adibideak,
gutxiago eragiketa, gutxiago kalkulo eragiketak, horiek, ba, bazkenean, oain makina batek egiten dituelako, eta gehiago pentsatu, jarri egoera desberdinetan, jakin nola irtenbidea atera egoera horietan. Oie dira, espezifikoa, gero beti ukiko ditugu, ba, kontzeptu mapak, oza, pentsatzen ikasteko, zehar disiplinartekoak, arlo guztietan txertatuko dira, eta horrek ekilibratuko ditugu, baina espezifikoak badaude. Hizkuntzetan, ba, hizkuntzak azkenean komunikazio irizpide horrekin aspalditik daude. Hizkuntzak pasa zuten bere garaian, ba ez dakit gehiago, aditzak errepikatzetik eta ekilnabide ikastetik beste egoera batera pasa ziren, ja denbora da beste eremu batean lanean daudela, baina baliabide digitalek albideratzen digute denbora eta espazioa gainditzea. Horran komunikazio egin daiteke gelan kanpoan dauden batzukin, etuinein edo horrelako gauza baliabideak erabiliz, edo egin ditzakete hori bagela desberdinen artean, bai denbora berean, bai denbora desberdinetan lanak batera egiten, multimediek hizkuntzetan asko laguntzen dute, ahotze desberdinak erabiltzera, irakaslearen izango da bat, eta beste adituena, beste euskalki desberdinena, hizkuntza desberdinetan, inglesa lantzen nahi baldin bada kanpokoekin, bueno, hoi edanak. Eta testu prozesatzailea, nahiz eta erabiliko deun, arlo guztitan, hizkuntzetan bereziki, ba, ohituta ikasleak jartzea, behin eta berriro paperean idazten, laburpen bat, argudio testu bat, iritzi testu bat, borradoreak eta hobetze prozesu bat egin nahi badegu, hori ez da lortzen paperean. Ikasleak ez ditu egiten 10 idazlan gai berdinaren inguruan hartu bat, borratu, ez, horrela egiten dute, ba, bi gauzatxo zuzendu eta besterik ez. Ordan, saiatzea geletan hori egiten, ba, testu prozesatzailea erabiliz, lehenengo borradorea, bigarren borradorea, nola gordo, zuzentzaileak erabiltzen, ez da onargarria momentu honetan, zuzentzaile batek zuzentzen dizun akatz bat, idaztea testu batean. Ortografiak, garrantzia eduki dezake bere neurrian, ez da, ba, ez dakit ortografiaren irizpideetan, baina ezin dena onartua, zuzentzaile batek zuzentzen badizu, hori jarrita behar du. Eta askotzan tipografia arazoak egite ditugu gu geuk, ez daukagulako zuzentzailea hor jarrita. Horiek, ba, horietan ohiturak hartzea, horiek erabiltzea, hori da importante hizkuntzetan adibidez. Bueno, horrela, ez ditutan jarri, ez dela buruzea, baina hola arlo guztietan dago nola egingo genduken osaketa hori, zer da arlo bakoitzetik garrantzitsua. Tane pixka laburbiltzen saiatu naiz, holako eskema batean lana. Zer egin behar dugu, dauzkagu irtera profilak definituak, bai, ikaslearen irtera profila orokorrean, eta bai kompetentzia digitalari dagokion irtera profila, bai lehen hezkuntzan eta DBH-en. Arlo guztietatik eragiten diogu kompetentzia digitalari. Eta hori nola egiten du, nola lantzen dugu. Ezkenean, ikasmaterialak, bai irakasleek sortzen dituzten unitate didaktikoak, kompetentzia batean oinarrituta behar dute. Ez bakarrik eduki baliabidetan, kompetentzia horretarako eduki batzuk landu beharko dituzte. Baina definitu beharko dugu kompetentzia bat. Eta kompetentzia horrekin lotutako egoera bat. Ikaslea jarri behar ditugu egoera bat ebazten. Hori da kompetente izatea. Egoera bati aurre egiten jakitea. Berak ditun baliabideak integratzen jakin egoera hori ebaz dadin. Egoera familiak egiten ditugu, gure ikasmaterialetan, egoera bat, egoera hori transferitu beste egoera batera, jakiteko ikasleak benetan badakin integratzen, eta gero hirugarren egoera bat, ebaluazio egoera bat. Hori da familia egoeraren kaso, baina baiti da kompetentzia bat, egoera batean, ekoizpen bat eskatzen duna, beti egoera batek ekoizpen bat eskatzen digu, eta askotan ekoizpen horretan IKT elementuak edo produkzio digitalen badago, edo zerbait digitala dago, ez du beti izan beharrik, baina askotan gertatzen da hori, eta horretara iristeko azkenean unitate didaktikoan zehar edo sekuentzean zehar hainbat jarduera egingo dituzu. Egoeraren momentuan integrazio momentua da, baina zuk hori ikasteko, edukioek ikasteko jarduerak egingo dituzu. Horren azkenean, unitatean jarduera sekuentzia bat eukiko duzu, eta nola integratuko ditugu arlo desberdinetako jarduerak? Ba, batzutan ikate jarduerak egiten, no? Jarduera batzuk preskriptiboki digitalean egiten. Zer bestela, lehenguan Maite Goñik ere komentatu zuen pixka difuminatzeko, edo kompetentzia digitala hor, ba, difuminatua gelditzeko arrisku bat badaukagu. Ordan, markatu behar ditugu nik uste importantea dela, edo behintzat gero klaustrotan, esaten gauza hau ez da bakarrik irakasle batena, azkenean arlo guztietatik eragiten diogu ikaslearen irtera profilari.
Arlo desberdinetan euki berko ditugu, markatuak, baguk hauek, digitalki egingo ditugu, eta hauen bitartez landuko ditugu aplikazio hauek, landuko ditugu ezagutza hauek. Hori guztia garatuz, lortuko dugu, irtera profila, hau azten da, kasu honetan LH-en jarri dut obligatorio bezala, aurre hezkuntzan egiten bada, baina lehen hezkuntzatik LH batetik zeira, irtera profila horretarako, eta berdin DBH-en batetik zeira. Eta horrela, pixkat, garatuko genduke. Bueno, eta guen jarriko eskitzu eta adibideak. Azkenean, nahi ditugu egoeragoe, bai, hau teoria honetan oso asko esan deu, asko egin deu, eta hau benetan nola ikusten da, zegoera daude, arlo desberdinetako, eta horan saiatu naiz, ikastoletako praktika batzuk, ikastola errealetakoak eta ikasleek egin dituztenak adierazten, eta arlo desberdinak eta maila desberdinetakoak, DBH-ekoak dira danak, baina maila desberdinetakoak egiten, zegu momentu honetan, DBH-en egin deu jauzi, metodologiko eta kompetentzial hau ja martxan jarrita. Momentu honetan, DBH hirugarren mailara arte, bata, bila eta hiruan, ja ikasleak horretan ari dira eta irakasleak ere bai. Hau da horreta ikastolan eraman duten gaia, hau beste ikastoletan ere eginda, baina adibidea hemendik ekarri zuet. Naturzientzietan gaude, DBH lehenengo mailan, arloa beti hor adierazten dizuet, eta horrela hasten da testu ingurua. Zergatik aldatzen da inbeste planeta lurrazal batzuetatik beste batzuetara? Azkenean naturzientzietan asko galderak dira. Importanteena galderak dira. Ikasleak galderak egitea zergatik pixkat burua eragiteko. Zer baldintzatzen du? Leku eta paisaian desberdinak egotea? Nolakoak dira munduko paisaiak? Hori da testu ingurua. Eta horretan beti egoeran bat azalduko zaia ikaslei egiteko bat, izan deu, kompetentzia batekin lotuta. Eta hemen, jarri zaiena da pixkat Euskal Herriko paisaiei buruzko ikerketa bat egitea. Esan deu zientzietan ikerketak garrantzia handia hartuko dula. Emaitzak ahoz egiteko, irudiak egiteko, irudiekin apaintzeko diapositibak, eta bueno, hor testuan gero ikusiko ezue. Horren moldaketa bat egin du kasu honetan ere, ze azkenean gureak proposamenak dira, ikasmaterialetan daudena proposamena dira, irakasle gero moldatu, egokitu eta abar egin ditzaketenak. Hemen irakaslea gaina hemen dago, Petro da ikasle hauen irakaslea, eta berak eraman ditu gelan, eta jarri dituzte gero blog batean lanak egitea eta produkzioak egitea zaparte gero ere horren zabalkundea importantea da. Bere moldaketan, adierazizun pixkat, paisaiak eta horrekin lotuta, pixkat aurkezpen hau jarri zen ikaslei, harriak, zekai hau, pixkat, hartuna da, harriak, paisaiak, bueno, honei, bueltatxo bat emateko, harriak besterik ez, edo beste zerbait gehiago. Tordan hemen azaltzen da, Siriako eskultore baten, eskultore bat, bere herria jasatzen ari dan, egoera, horrela, harrien, eta bertan dagoen paisaietako harrien bitartez, eskulturak eginez, adierazten du. Horrelako eskultura, ikuste dituzu, nola adierazgarri, pixkat, horre egiten ari, gertatzen ari danarena, nola erabiltzen dituzten harriak eta... Zoran, idea honekin, zateu, bueno, han paisai konkretu batzu dituzte, munduan beste paisai batzu daude, eta lanketa hori egiten dute, edukien lanketa, paisaiak, harri tipologiak eta hori dana. Eta esaten da, bueno, hau edanak eta Euskal Herrian ze paisaia ditugu. Horiek aztertzen da, eta ze harri mota aurkituko zenituzkete zuek, eta ze artelan egingo duzue. Hemen moldaketa egin du, artelan bat egitearena, eta artelan horretatik gero aurkezpen multimedia, bueno, gero blogean publikatu eta bar. Tordan ikasleek artelan hauek egin dituzte, horrekin. Bartuta harriak, eta egin dituzte, barrien egoak, gaina titulo bat jarri diete, eta gero aurkezpena hemen QR horrelako kodigo batekin, ikusi daiteke, ikasleak egin duen aurkezpen multimedia. Baina, buelta txiki bat eman zaio. Hau egiteko ere lehenengo materialak, lehenengo egoerak ezagutu berdira, eta gero pixkat, buelta bat ematen hasi, baina behitu zepolita. Maitasunaren indarra, naturaren kanpaldia. Hau talde bakoitzak egin du pixkat, bere idearekin, eta oso pila badaude, itxasontzi zuria, dordoken familia, laguni gabeko mundua, bueno, horrela daude, DBH bat de, eta beste bat ere jarri detor. Zatik ez dut egiten.
Bai. Hemen beste gela bat. Pasako dut, ze bestela. Hau izan daiteke, naturzientzietako adibide bat adibidez. Hemen egoera, hau jarri dizue bazpare gero zuek eukitzeko, zein da kompetentzia, ze beti egoera batekin kompetentzia badago atzean, eta hori da irakasleentzat pixkat importantea, ze egoera hau izan edo beste bat izan, zuek asmatu dezakezue kompetentzia honekin beste egoera bat. Hemen lantzen dutena da, lurrazalaren osaketarekin eta dinamikarekin lotutako ikerketa bat burutzea, hori da kompetentzia. Eta gai horrekin, beti dago gai bat, hor azpimarratuta dauna, eta kompetentzian egiteko bat, ikerketa bat. Beti iturri egokietatik informazio hartzen, hor da irakasleak, zen baliogarritasun hori, fidat, egin dezakezu iturriak bilatu interneten, eta ez izan baliagarriak, horre badaitugu, jarduerak, nola landu, iturrien fidagarritasuna, baliogarritasuna, webak aztertzea. Jarduera pila bat egin berdira tartean horretarako, honetara iristeko. Eta emaitzen ahozko aurkezpen bat, hori erregistratzen du eta aurkezpen bat egiten du. Ahoz ikasten du, hemen gero aurkezpen bat zion, ahoz da. Ordan kompetentzia horretatik egoera hau da edo beste bat. Zuek asmatu dezakezuena edo moldatu dezakezuena. Beste bat, gai honetan bertan, Eguzkibegi ikastola, Galdakoko ikastola, DBH bigarren maila. Hemen, jardueren artean, zesan deu, egoera horretara iristeko jarduerak egingo dituztela unitatean zehar. Bai? Jarduera batean, egin bertzuten, berotegi efektu ozono geruza, edo euriazidoa, hiru gai horietako bat aukeratu, askotan ikaslei ere hautaketak eta horiek lagabertza izkie, eta gidoi bat egin. Informazio horrekin, informazio bat, euskarriak ematez aizkia askotan, informazio batzutan, eman egiten dizke irakasleek, euskarri konkretuak landu nahi dituztelako, eta beste batzutan, bilaketetara, bi gauzak ere landu berdira. Informazioen ulermena, bilaketak egitea, eta horrekin infografia bat egitea. Infografia bat da, produktu desberdin bat, digitala, baina ez bakarri produktu motagatik, bezik, infografia batek eskatzen du prozesu batzuk, eskatzen du informazioa sintetizatzea, ordan pentsatzen ikasi egiten, hoi edanak ere integratzen dituzu. Infografia bat, infografietarako, eta horrela kontzeptu mapa, horietarako guk aplikazio bat erabiltze dugu, oso errentagarria atzo esatezan ikuspegi horretatik gertatu zeguna, luzi txar esena du, ez dakit ezautzen zuen, eta aplikazio horrekin, ba, web aplikazio bada, doaina da, hezkuntzarako nahi aina edukita eskaltzen du, eta hemen tutoretza bideotan, jarrita daukat link bat, webgune hau egin degulako, hau webunea modu publikoan dago, ikate.ekigunea.eus honekin hor dago luzitxar aplikazio horren tutoretza bideoa eta bar, baina hemen daude guk erabiltzen ditugun, ikastoletan erabiltzen diran aplikazio guztien bideotutorialak, eta hau librean dago. ikate.ekigunea.eus izena dut, hortikan linka daukazu, eh? Orduan, ikaslei eskatze zaie beraiek entzun dezaten bideotutoriala. Batzutan, Flip Classroom da lehen komentatzen eginen horietan, ikaslei batzutan irakaslek zerbait erakutsiko die, eta beste batzutan, behitu, zuek ikusi bideotutoriala, erabili, ikasi, eta gero, gelan erabiliko dugu. Duan, hau da beste... Eta, horri esan da, esateio gero, ba, egiteko infografia hori, eta gero partekatuko dutela, web horrian edo gelako blogean, beti azkenian, ia egoera hue guztio bukatzea komunikazio horregatik anezate deun, dikomek egila da, alderantziz daukala, baina prozesu normala da lehenengo informazioaren atala, sorkuntzakoa bigarren eta komunikatzekoa hirugarren izatea. Kolaborazio hor da otartean, eta hori bai egiten da bidean, baina... Adibide bezala, hau edia ikasleen lanak ez dia inungo marabila, ez da, ikasleak egite dituzten, lan, ba, normalak, oso nogeruzaren zuloa, ba, esplikatzen dute, eta beraiek hori modu sintetikoa, infografia baten idean, egin dute, bai? Eta beste adibidea, ba, beste olako bada, euriazidoarena, eta esan adibidea diala arruntak, normala, baina gelan egin behar diranak, ikasleak egiten hasi behar dutenak. Bai? Duan, hauek, izango liake lehen esan ditugun, eskeman esan ditugun, ikate jarduera horietakoak egoera batera iristeko, jarduerak egin behar diran, hainbat jarduera. Beste bat, adibidez, saiatu nahi hori arlo desberdinetakoa jartzen,
gehiago daude debatxe irugarren mailakoak gure aurtengo ikasturte berria udalako eta irakasle pasaizkigutenean babiskat hauek eman dizkigute. Lengua eta literatura arroa da, eta hemen egiten dutena da, ¿qué sabemos del mundo en que vivimos? Hemen daude galdera. Beti, ia beti, testu inguru batean galdera daude. Ikaslea pixka motibatzea eta inguruan daukan horretan aritzea. Nos dicen que vivimos en la sociedad de la información, pero ¿qué informaciones nos llegan? ¿Quién y por qué se realizan las censuras? ¿De qué temas? ¿Hay injusticias en el mundo? Pixka hori denuntzia bat edo. Tordan, hemen zer egin behar dute. ¿Qué podemos hacer nosotros? Azkenan ikaslea jarri behar dizu erronka batean zerbait egiten. Dar a conocer en nuestro entorno más cercano algunas de estas injusticias, manipulaciones y denunciarlas con imágenes acompañadas de explicaciones. Piscat, Urida, Egite Escate Sayona. Cada uno seleccionará una imagen y explicará su elección. Y al final realizaremos una exposición con todo ello. Honek, zertarako ematen digu gaia, irudien tratamendurako, bat. Eta bide batez, licentziak, irudi horiek licentziak dituzten, erabili ditzakegun, baimenak eskatu behar ditugun, gai horiek, hizkuntzetako gaietan zeharkako gai pila basartu daitezke. Bai gai aukeratzerakoan, zeskenan denuntzia bat edozen gaietaz egin daiteke, edo testu argumentazio bat, zan, horrelakoetan aukera asko eskaintzen dira. Hemen esan deuna, hemen zein da kompetentzia, honen atzetik kompetentzia badao, hori da, seleccionar algunas injusticias y manipulaciones, hori da gaia, y expresar su valoración crítica, hori da ikasleak egin berduna, bai, pentsamentu kritikoaren lanketa, elaborando textos de diferentes tipologías, integrando códigos verbales e icónicos. Horrekin, egoerak beste pila bat sortu daitezke, gai hau egoera honen antzeko. Ata hemen segin dute, nekusiko dut, ba, irakasleak, hemen jarret irakaslearen hitzak, behar jartasuna asko markatu neutzen, ikaslei argazkiak erabili baino lehen eskubideen jabeekin hitz egiteko baimen eskatuaz. Jarri zituen ikasleak, irudiak aukeratuta, irudioien egilei, jakin zen egile, eta baimenak eskatzen idatziz, baimenak eskatzen. Egia esan, askok eta askok erantzuna jaso eben, eta ikasleentzako oso gauza polita izan zen. Atzerriko komunidadeak, komunikabidea, prentzako ONG-ak, hoiekin, da bialdu zegoen politenetako bat, hau da irudi bat aukeratu zutena, ba, ikasle batek egin zuena, protesta kontra la guerra de Vietnam, eta baimena eskatzen idatzi zien, gaina hemen hizkuntzak ere, hau frantsesez idatzi zuen ikasleak, baimena eskatzen, hemen jarri dut bera pasazigun gutuna, Astigarraga da irakaslea, eta berak pasazigun ikasle honek idatzitakoak, enduta dago ikaslearen izena eta, madam ez dakize, bani naiz, Arizmendi ikastolako ikasle bat, Euskal Herrian bizi naiz, eskatu nahi dizut lan baterako baimena, eta, bueno, bajartze hori aukeratu zula, balorea edo korajea adierazte zuelako irudi horrek, eta horren adierazgarri, erantzun zieten, beraiek esan ez, bueno, ba, segun ze kalidadez, kalidade honez, da zerbait egin nahi badu, badiru irurunde berrogeita marra euro balio dula, bestela doa indala, eskuntzarako, esan zion beraiek ez ez, ba, beraiek lan baterako bakarri zala, eta, bai, baina horrela, ba, bera bezala, beste ikasle asko jaso zuten, eta bide bada, ba, horrelakoak lantzeko. Eta, honekin batera, gai honetan, ikate jardueren, esan dugu beti egoera, produktu bukaerako, baino tartean egiten dira gauzak, hemen denuntzia horietarako, eskatzen zen, hacer un muro virtual compartido. Guk horretarako, aplikazio guretzat nahiko erresa eta aurre errentagarria gertatzen irakaslei da padleta, ez dakit ez dute zuen padleta olakoak egiteko, pentsatzen horma iruditarako baietz, eta hemen dago beste ikastola batean, kasu honetan Gurutziaga ikastolan, jarduera unitate honetan egin duten ba berdina. Denunziando una situación, hemen badakizu ikasle bakoitzak irakasleak sortzen du horrelako horma irudia, oso horrexa sortzen, elbide bajartzen du, eta ikaslek ja horretan bakoitza bere izenarekin edo publikatu dezake, eta galditzen da, hola publikoan denen arteko egoera. La violencia de género, explotación a los trabajadores, bakoitzak horrezte dezan, baina esan lanketan azteia sobre los derechos humanos, hortzeon aurreko saltatu eta aurreko egoeran, da hemen ikaslei lanketa hau eskatzen zaie, ez? La declaración de derechos humanos, que sabes de eso, que sabes de sus artículos, entzun bai, baina gero badakigu ze artikulo dian, zer lanketa egiten dan, pixkat hau da, unitate horretan ere, denuntzia horren baitan, sartu daitezken egoerak.
Beste adibide bat, ba, ingleseko arloan, ba, hemen zateie, ba, gaur egungo kazetaria, kazetari digitalak dira. Hau da inglesa, arloa, baino, egoera batean, eta orduan, hemen kasu honetan, testuaz gain, argazkiak publikatzen dituzte, editatu, sare sozialetan jarri, ba, zu ere izango zera, horrelako digital journalist edo DJ bat, baino ez DJ ezagutzen dugu bezala, pixka jokatzeu horrekin, eta bueno, hautatu pertsona interesgarri bat, zure inguruko pertsona bat, eta pertsona horren baloreak adieraziko dituzu, zer lerroak berriro. Ba, pertsona baten, ba, pertsona, bere profesioaz gain, ba, aterako zu bere balore humanistikoak zertan gehiago eragiten duen, eta ba, pixkat argazkiak atera, argazkiak editatu, ze gauza hauek ere hortikan daude, gero publikatu sare sozialetan, eta beste aplikazio bat erabiltzen duguna horrela edizio digitalerako eta publikazioetarako da LuciPrest. Lehen esan dizu eguna, LuciChart mapa kontzeptualak eta horrelakoak egiteko. Kasua guain adibidea, egin daiteke beste mila baliabidekin, baino aldizkari digitalako web publikazioak edo horrelako nahiko eredu eta oso txukun ateratzen ditu. Nahi eta jarri eta lotura aplikaziora, ikus dezazuen horrelako lotura bat, eta bi eredu horiek bai daude. Eta hemen aukeratu dute ikaslek beraien irakasle bat, irakasle izateaz gain, irakasle bezala oso ondo jartzen dute, alako izango da. Eta horretaz gain, ba, sukaldaria da udalekutan, Ezikoko udalekutan, eta ba, gaia gustatzen zaio, eta gaina besteen gan ba, eragiten du, eta bueno, hori ba, inglesez, irudi bakoitzarekin, horrelako aurkezpen bada, irudi bat, eta testua, momentu honetan ez dizuet irakurriko, baina bueno, ba, beha da zientzietako irakaslea, eta bere profesiozko gustatzen zaio, baina udalekutako hori da, ba, horrelako hemen argazkia dauzkate, beraien nola udalekutan ibilidian irakasle horrekin, eta hau bezala, ba, beste hainbateko adibideak egongo dira. Beste bat gizarte zientzak inglesez ematen dira ikastoletan DBH hirugarren mailan da laugarren mailan, eta hemen jarduera ekonomikoak lantzen dituzte, bueno, gai honetan. Eta orduan, enpresa iraunkor bat egitea da helburua. Orduan, enpresa baten atalak ikasiko dituzte, enpresa iraunkor bat nola da, ze berezitasun ditun, taldetan lan egite eskatzen da, talde kooperatiboak hori da beste bat ere txertatu berdezuna egoeretan, segun nola egin, erabakiak hartzea da beste lanetako importante bat, eta hemen ikaskidek egingo dute, gero benetan aurkezte zituzten hauek, Europako proiektu batera, horrela enpresen eraketa batera, eta ikaskiden hartan egite zuten lehenengo balorazioa. Irizpide batzu markatzen zituzten, da azkenean gero ahozko aurkezpen bada. Hemen, enpresa eraketaren azkenengo ahozko, bueno, aurkezpen formatuan dago, baina hau egiteko, ba, ikasi dute aurretik, hori lehen esan duguna, ba, ze konpainia bat sortu behar dute, logo bat jartzen diote horri, taldean eginda dago hemen, ba, ze edukia ere, ba, bueno, hauek horrelako enpresa bat eratu dute, saltzekoak ba, erastunak eta ez dakiz zer gauza, kolekzio berria, nola banaketa nola egingo duten, zein diran inputak eta ze koste dituzten, beraien honetan ere ekologia aztarnak edo zer lanketa egiten duten hori ere markatuta dute, eta bueno, ukerako lako ikusten zuen, thank you hori ez da oso itxuraskoa, baina bueno, hor zerbait ezabertzen irakasleak. Bueno, ba, hemen, zein da kompetentzia hemen, ikusi duguna, ba, jarduera ekonomikoak azaltzen ditu, hor da gaia, proposamenak eginez, bai, eta iraunkortasun ikuspegitik hobetzeko. Ordan hau bezala, egoera usan, edo beste bat, jartzen zuen, kompetentzia horren baitan. Matematikako kompetentzia, matematika da beste gai bat asko aldatu dana, eremu digitala sartu danetik, eta irakasle askoi asko kostatzen zaiena, buru aldaketa hori egitea. Ze hizkuntzetakoak gual ohituago daude aldaketak lehenagotik etorri dira, komunikazio irizpide horretatik, baina matematikakoak oso gehien, irakasle gehienen kasuan asko dira, ez dakit hemen matematikako irakasleak, zaudete? Ez? Bat? Bueno, ba, eragiketak egiten
pasatzen dute denbora asko eta horretan oso zentratua daude eta hemen buelta horrei bueltazko ematen zaio. Hanetzat egoera hau ikusi unean egia komplikatua da, eh? Bueno, nahi irutu zitzaidan. Nik eta ni zientzietatik jo naiz, hauek ez ditut ikusi, behin ere DBH3, baina bueno. Ordan Pascal eta Sierpinskiren triangeluak, hau da gaia. Ba, hori da Pascal triangelua, goiko zenbaki hauetako bakoitza goikoen batura da, bi hau da hemen bat bik hiru emateu, bat batek bila, horrela osatzen da, Pascaleko. Eta bestia da, triangelu batetik, uste zo barruko triangelua, bakoitza infinitura arte, triangelutan banatzen dihoana, hori da Sierpinskirena. Borda, gaia, zientzia gai bajartzeie, ikaslei, eta zateie, egin behar dutela horretatik, hemen normalki egoera batekin eta kompetentzia batekin zeregin desberdina planteatzen zaizkie, bi o hiru zeregin, kasu honetan bi zeregin, badala monografiko dibulgatzaile bat egitea. Orduan, informazioa bilatu behar dute, hasi berdiak gai horre, ze matematikan ere, azkenean komunikazio lan bat egiten da, ez da bakarrik egiten eragiketa lan bat, bukatu behar da komunikatzen ere eta idazten artikulo zientifikoak eta dibulgazio artikuloak. Orduan, hori ere egiten da, txostela osatu, gidoia egin, informazioa bilatu, hori da lehenengo zeregina, nik erakutziko dizuet bigarren zereginaren adibidea. Eta gero esategie, paper euskarrian imprimatu nahi dezu hori, dibulgazio artikulo badalako, eta ale kopuru erabaki behar dezu. Jakin behar dezu, zenbat ale atera behar dira. Hemen estadistika lantzen airea, ikusiko dugu. Ordan, euskarri desberdinak emate zaizkie, irakaslea ikaslei komplikatu egite zai askotan egoera hauetan, egoera bera ulertzea. Egoerak eskatzen du ulermen importantea, irakurri behar dute egoera, euskarriak ulertu behar dituzte, eta hori da bizitzan gertatzen zaiguna, mila euskarri ematezkigu datuekin, eta hori da lehengo egun hauetan ere atera dana, datuen interpretazioa gerota importanteagoa da, irizpide kritiko eukitzeko. Ze aldizkarietan, esatezko, eguneko ez dakizen batek egin dute, aber ze esaten nahi zaigun, aber, ordan hemen ere, jasotzen ditu lau proposamen, argitaletxe batek emate izkien datuak, esaten tiradak nola egiten dian, eta guraso aditu bat omen da hori izate egoeran, eta grafika bat eskaintzeie. Horretan nakin, beraiek, egin behar dute, grafika osatu, ze grafikan konfunditu dira, eta irakak gurasoak eman dio grafika, baino datuak ondo jarri gabe. Hori da, lanetako bat, grafika osatzea, eta zein dan proposamen egokiena aukeratzea. Matematikako zeregina. Grafika osatzeko, kalkulorria. Kalkulorria matematikan bi aplikazio nagusi daude, txertatu dituguna, kalkulorria bat eta GeoGebra beste bat. Ikusiko ditugu, eta hori matematikako entzat igual normala da, baino, bakasu honetan, jarduera, askotan eskaintzea ikasmaterialetatik txantilloi garatuak, ja ikasle ezazteko txantilloi hautzetik azten. Kasu honetan, hori zaten unik, diagrama hauek nire garaian ez ditu nikasi, pentsatzen duain normalak diala. Kaxa diagramak eta bibote diagramak. Bau da, kaxa, eta kaxa honetatik ateratzeianak biboteak dira, estadistika ikusi dituzuen pertsentilak eta horrelako grafika motak di hauek, kuartiletan banatuak, eguneko hogeita bostak erantzun duna dago hemendik bera, beste eguneko hogeita bosta hemen, urrengoa hemen, eta kanpo hemen, grafika hau jasotzen dut ikasleak datu hau beko hau jarri gabe. Bai? Eta jasotzen ditu argitaletxeko datu hauek, diala tirada datuak. Ordan lehenengo lan egin berduna ikasleak da, hau berak atera behar du. Ikasi dunarekin unitatean. Ordan esan berdu, datu hauetatik zer da minimoa? Eta hemen hori da, hau da ikasleak egin duna. Funtzio, kalkulu horriak emate ditu funtzioak hori egiteko. Eta erabili behar deuz, momentu honetan hori ez da normala. Behituko adorri eta behar, hasiko nahi zein da minimoa begiratuz eta nik behitzen. Aber, zein da neuneko goita bosta, lehen hola egitezian estadistikako lanak. Momentu honetan kalkulu horriak emate izu. Kuartila, lehenengo kuartila, eskia dago, kuartila, hemendik onea hartuta, lehenengo kuartila, zein da, bigarrena. Eta hau da ikasleak egin duen lana. Eta jarri duna, lehenengo. Bai, ordan lehenengo lana hori egitea da. Ondoren, hau edia proposamenak. Eta berak erabaki behar du zein dan proposamen egokia hortikan. Hau, guretzatere komplikatu izango litzak, eh? Egoera hau jarri hemen eta egitea, abertzainek, eta DBH3 da, eh? Eta egiten dute, nahi tezan ikastola guztietan egin dute, ordan. Ez ateizue,
Gure monografikoa divulgazio helburuarekin egina izanik, zentzuzkoa da 150 ale argitaratzea, hori esaten du anek. Mikelek esateu, 1500 ale argitaratu beharko genituzke, horrela guraso guztiengana iritsiko litzateke, o bai litzateke. Carlosek esateu, nire ustez, DBH-ko ikasle eta gurasoengana iristea nahi badugu, 750 ale argitaratu beharko genituzke, eta Amaiak 80 alekin nahiko izango litzatekela. Orduan, hasi bertza, bueno, hemen zein deskartatzea lehenengo, ikusi ditugun hauetatik. Ba hemen minimoa 100ean dago eta maksimoa 800ean. Orduan, 80 ale ja fuera izango litzake, eta 1500 ale ere bai. Vale, orduan, batzuk deskartatzea eta horretaz gain dakau, ez, gero da bere idatzia. Orduan, hasi berde ikusten, helburu divulgatzea alde baldin badauka, zer da kuartilen esan aia zenbat, ba, lehenengo kuartilean da, 125ak, euneko hogeita bost arte dagona, 50 da, bigarren kuartila, toan divulgatzea alde baldin badauka, jende asko hori iritsi nahi dugu, bai, jumerko gineke, hirugarren kuartilara, torban, erantzun hori danakin, erabakitzen da, Carlosena dala, erabaki du ikasle honek, erantzun egokia, eta idatzi behar duztu horrekin bakarri bukatzen. Ze matematikan jartzen duen erantzuna eta punto hor bukatzean, ez. Justifikatu berdu hizkuntza matematiko erabili ze datuak ondo adieraziz, hori testu batean. Da, osatzen, nire ustez, bueno, ustez pentsatzen ikasle oso nadala, oso ondo jatzita. Aukeratu digunean, ja, baina, bueno, hau egin dute danak ere bai. DBH-ko ikasleetan gurasoen gana iristen nahi badugu, 750 ale argitaratu beharko genituzke, eta bera razonamendu guztia egiten du horretan. Bai? Matematika. Eta azkenik, oraintxe bukatu dut, urrengo matematika, bueno, eta hemen kompetentzia ikusten duzu, da zenbakiek duten presentzia eta propiedadeak adierazten ditu, adierazi daki, emandako informazio gidoi batean laburtuz, eta gero, zenbaki segidek eta parametro grafiko estadistikoak emandako informazioa, aztertuz, improvisatuz, eta proposamen egokiak egiten ditu. Azkenan proposamen adierazi, hoiedanak dira egiten dian, eta hemen tartean, hau haurtzaro ikastolan eginda dago, aztu zait, matematika arloan, funtzio kuadratikoen parametroak eta unitate honetan bertan lantzen dira, eta funtzioen parametroak GeoGebrarekin lantzen dira, kasu gehienetan. Orduan, hemen dago, pixkat ikusteko, eta simuladoren garrantzia hauetan ere. Baloreak lehen egiten ditu, horrelako... Hauetan egite genduna... Abar, kargatzen... Kargatzen egitea, Hauetan egiten den duna zu guk ematen mazegun funtzioa, bigarren mailako funtzioa, eta x berbi, gehi b, x, gehi z, berdin 0, bonoa, zer da, ebatzi. Eta gero, egin grafikak eta. Bai. Proiektuetan oinarritutako ikaskuntza hitz egiten denean, askotan esaten da, edukia bera, proiektutik atera behar duela, ose, ikasleak ikasi behar duena, proiektua garatzen duen bitartean ikasi behar duela. Hau kestia horrela, Ez. Ez. Hemen proiektu ez da unitate guztian lantzen dan proiektua. Bai, hasieratik unitate hasieran proiektuaren, ez da hiru hilabeteko proiektuak, beste proiektuak laburragoak dira, denbora batean egitekoak, bai daukazu egoera bat unitate hasieran. Dakizu nora iritsi behar dezu, kompetentzia hori lortzera eta hori demostratzera iritsi behar dezu. Baina edukiak jardueretan lantzen dituzu eta gero hori integratzen dezu egoera batean. Egoera laburrago batean. Ze bestela denbora guztian enberko zen duke egoera hori beti presente dago. Eta unitate batzutan egite dituzu gauzak egoera ebasteko tartean. Oso luzea baldin bada egoeraren ebazpena, haizeak gauza lorpenak egiten unitatean zehar. Baina beste batzutan gero produkzioa da ikuste zue, begin denuntzia bat momentu batean, baina zuk horretarako ikasi dituzu egin bat gauza lehen dikan. Ba, ustez ez detela, hau, gehi jarri, pagina, aberra. Bueno, esan, edakustatikan GeoGebra, hor dak, bueno, ez da edakutzu GeoGebra, simuladore bada GeoGebraan ikusi dituzue variableak eta bestela lusatu ingo geha. Eta azkenean, berriro gueltatzega irudi, lehenoko irudira,
kompetentzia digitala eta zehar kompetentzia guztiak hortartean daude, arlo guztietatik daukau erantzukizuna horren lorpenean, eta horrela egin behar da, horregatik ez du balio irakasle batek ni nahi dut, ez, danon artean adostu behar dugu pixka lortu nahi dugun hori. Eta horrela lortuko genduke LH-en irtera profila, eta gero derrigorrezko bigarren hezkuntzan ere profil hori lanketa hauek eginez. Uste, hola bukatzen nula, bai, hau da azkena. Orduan...